Gobernuarekin bilera forma aldetik oso era deitxuan joan da, beti gertatu izan den bezala, baina edukiari dagokionez, esango genuke, hankamotz geratu dela. Horreko hilabete hauetan guztietan gobernuak erakutsi du zein den bere jarrera, eta Euskal Herria Bilduk behin eta berriro proposamenak egin dizkionean, ba, inolako erantzunik ez dugu jaso, eta gaur ere proposatu diguna da azken batean, bueno, ba, dagoen aurrekontua gure baietza ematea besterik gabe, ezohiko egoera honetan ezohiko erantzunak eman behar direla, ezohiko erantzun horiek ez direla aurrekontu batetik bakarrik pasatzen, eta gainera aurrekontu hau eginda dagoen moduan ez degula ikusten ezohiko egoera bati erantzuten dionik, eta planteamentu politiko oso batek eman dezaiokela nola baiteko jite bat aurrekontu honi, eta hori lantzen ari gara eta hori helaraziko diogula.